Epa lagunok onge etorri lasto txapalen kanalera, onge etorri gure ikusten eta zeren skil, honetara, mila eskernen jarraitzeleak zareten guztioi, eta gizen duen guztioi ere, zuek gabe hau ez ditzatek Ea, ez egunen garitzen zen. Espero dut espazio barra pertsonaia datzeko balio duela.
You can see a cloud of fish and